Tantak, uraren euskal agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Joan den mendearen amaieran, ur kontinentalak ziren Euskadiko ingurumenaren ahulgunea. Gizartearen kontzientziazio handiagoari eta erakundeen konpromisoari esker, gaur egun, gure ibai arro gehienek, egin batean, berreskuratu dute ingurumen kalitatea. Edo hori lortzeko bidean gaude, baita historikoki kutsatuenak izan direnak ere, Nerbioi arroa edo Deba arroa besteak beste. Ibai ekosistema horiek berreskuratu izanari esker, landare eta animali espezie askok beren inguruneak berreskuratzen doaz pixkanaka ibaien mugetan, urmaelen ondoetan, lurpeko korronteetan, meandroetan eta bokaleetan. Hala ere bidea dago, oraindik, Euskal Ibai ekosistemek iragan mendearen erdialdean zuten aberastasun izugarria berreskuratzeko. Horregatik, Euskadiko uretan bizi diren espeziak, uran uretako pertsonaiak bezala ezagutzen ditugunak, ezagutarazteko divulgazio lanarekin jarraitzen dugu uraren euskal agentzian. Izan ere, haien ohiturak, bizimodua, biologia, elikadura eta banaketa sakonago ezagututa, horiek errespetatzen, maitatzen eta zaintzen ikasten dugu. Gure urmasak, bizi berritzearen onuradun diren espezie ugarietako bi, loinak eta barboak dira. Gure podcastaren eta Euskadiko gaur egungo ibaietan, gure lurraldeko ubide emaritsuenetan gora doazenean, goza daitezkeen migrazio ederrenetako batzuen protagonistak. Uraren euskal agentziaren Tantak podcastak uretako pertsonaiak aurkezten dizkizu. Ezagutu nola bizi diren, nola jokatzen duten, nola erlazionatzen diren, zer habitat dituzten. Uretako pertsonaiak ezagutzea, errespetatzea da. Loinak eta barboak, edo barboak eta loinak, batzuk zein besteak. Faktoreen ordenak ez baitu aldatzen bi espeziak aspalditik lotzen dituen bizikidetza binomioa. Izan ere, biak dira ibai espezie autoktonoak Euskadin. Loinen eta barboen eskeletoak gezi itxura du, ibaiko arrain gehienenak bezala. Eta gure kasuan, gezi horrek gure ekosistemen kontserbazioan jarraitu beharreko bidea adierazten digu, bi espezieak gure ibaien osasunaren bioadierazle ezin hobeak direlako. Loinak eta barboak egoteak edo ez egoteak, uraren kalitatearen eta gure ibai ibilguen inguruko baldintzen berri emateaz gain, arroaren konektibitatearen berri ere ematen digu, arrain migratzaileak baitira. Loinak edo madrilak taldeka bizi dira. Talde oso ugarietan, batzuetan korronte azkarreko ibaitarteetan. Oso arrain jatunak dira, eta legarrondoak dituzte gogoko. Bertan ugari baitira jaten dituzten landareak. Gure ibaietan oso arrain gutxik jaten dituzte loinak besteko landare kantitate handiak, naiz eta haien elikadura orojalea izan. Beraz, haien dietan arrak, moluskoak edo intsektuak ere sartzen dira, eta bereziki beste arrain batzuen arrautzak. Euskadiko ibai askotan ikus daiteke eta bidasoaren arroan ere aurkitu dira aleak, baina kontrolik gabeko askatzeen ondorioz izango da ziurrenik, ez baita ibai sistema horren berezko espezia. Habitat ohikoenak, Oria, Urola eta Debako arroen erdiko eta beheko tarteak dira Gipuzkoan. Kadagua eta Ibaizabal ibaiak Bizkaian, eta Araban ugari dira Ebro, Baia, Omecillo, Uron, Ega, Jugales eta Zadorra ibaietan. Maiz, loinen bizilagun, bi familiatan banatzen dira barboak, gure ibaietan berdin ordezkatuta ez badaude ere. Mendi barboak Euskadiko ubide nagusiak kolonizatu dituen bitartean, haren lehen guzuak, barbo buztangorriak, nabarmen murriztu du ale kopurua eta beraz,
espezie kaltebera gisa sartu da espezie mehatxatuen Euskadiko katalogoan. Garai batean Arabako ubide askotan zegoen, gaur egun Arabako Zadorra eta Puron ibaietan baino ez dago barbo buztangorria. Mendibarboa berriz, Arabako arro hidrografiko ia guztietan bizi da. Ebro, Berron, Zadorra, Kobes, Iuda, Baia, Omecillo, Puron, Ega, Bizkaian, Kadagua, Nerbioi eta Artibai ibaietan dago bereziki. Gipuzkoan berriz, Oria eta Urola ibaien ardatzean eta Leitzaran, Ibaieder eta Amundarain ibaiadarretan baino ez dago. Barbo buztangorriak bezala, mendikoak ere, arrak, krustazioak, moluskuak, intsektuak, larbak eta uretako landareak jaten ditu. Loina arrain soziala da, eta dena taldean egiteko ohitura du. Elikatzeko taldeetan biltzen da ondoko harriak bere ezpain korneoarekin karrakatzeko, haien gainean azten diren algak marruskatu eta moztea lortzen dutenean irentziz. Eta ugaltzeko multzo handiak eratzen dituzte, eta ibaian gora abiatzen dira errute leku egokien bila. Hautatutako errute lekuak urbizi eta ondo oksigenatutako tarteak izan ohi dira, korronte handikoak. Eme bakoitzak, erreka ertzetan eta ibai oheko landaredian uzten ditu arrautzak, zenbait arrek lagunduta. Jaiotzean, arrainkumeak zilarreztatuak dira, eta itsasertzetik hurbil babesten dira, ehunka multzokatuta. Bestalde, barboa ere arrain taldekoia bada ere, inoiz sakabanatzen ez diren talde txikietan bizitzeko joera du. Beraz, erraza da denak elkarrekin ikustea, ibaioean janaria bilatzen, ahoekin harri koskorrak baztertzen. Neguan, urak hozten direnean, jateari utzi eta lozorroan sartzen da, udaberrira arte. Horretarako, ibaiaren ondoko arroketan babesten dira. Lozorrotik esnatutakoan, ugaltzeko garaia hasten da, eta horretarako urlasterreko errute lekuetara migratzen dute, eta han hasten da gorteatzea. Emeek aukeratutako lekurako bidea hartzen dute, harrak atzetik dituztela. Plisti-plasta edo ondoan igerian aritzen dira harrak gorteatzen, eta arrautzak ernaltzera ere iristen dira ezkutuan. Zorionez, azken hamarkadetan nabarmen egin du hobera ur inguruneak, eta pertsono kalitatezko ura dugu eskura ia lurralde osoan. Izan ere, Euskadik ez du urgabezia orokorrik, baina muturreko gertakariak kudeatu behar ditugu, lehorteak eta uholdeak adibidez. Hala ere, loinen eta barboen bizimoduak eta bizirauteko senak ikasgai ekologiko handia eskaintzen digute, eta ez dugu ahaztu behar. Hala, ura ez da soilik baliabide gisa hartu behar. Sostengatzen gaituen oinarri fisikoaren oinarrizko elementu gisa hartu behar dugu. Bizia ematen digun ekosistemaren giltzarri gisa. Eta uraren Euskal Agentzian, ziur gaude zure laguntzari esker, lortuko dugula. Uraren kultura berriaren protagonista diren pertsonaiei eta balioei buruzko informazioa jasotzen jarraitu nahi baduzu, jarrai ezaguzu Uraren Tantak podcastean. Bertan, Euskadiko ur bideskez, bertako pertsonaiez, topikoez, euskal hidronomiaz, edo kulturaren eta uraren arteko harremanaz hitz egingo dizugu, egunean egon zaitezen. Gure uragentzia.euskadi.es webguneko podcast atalean aurkituko gaituzu.